Atxalde hon guztioi. Nork ez du maite bere herria, ezta? Askotan, eta bera bizideneko ingurua. Ikusten dut askok eta askok, hemen gaudenok, gure sentipenak eta bizipenak gure herrian izan ditugula. Geure emozioak, geure sentimentuak, hantxe, izan ditugun biziaren egoera desberdinetan, hortxe jardun izan gara, gozatzen herriaz, eta herri ere izaten. Eta oso garrantzitsua dau, izan ere, guk ere gure iruditeria sentimentala herri horretan egin baitugu. Kuriosoa da, baina proiektu honen helburua horixe da. Zer eta guk horren maite dugun uraxe bestei ere zabaltzea. Guk uste dugu, gauzak xamurki, goza ditzakegula, eta bestei ere partekatu gu geana. Orduan, 3 sortzaile elkartu gara, batetik Marta López de Gauna, argazki ederrok egin izan dituen artista, Pello Ramírez, musikaria, eta danok bere ibilbidea ederki asko ezagutzen duguna, eta neu, Andoni Salamero, nolabait ere olerkaria, eta hitzaren bidez, proiektu honen zuzendari eta pixka bat hauxe guztia hitzaren bidez adierazten saiatuko naizena. Disiplina ezberdinen uztarduraz, alegia argazkiez, musikez, hitzaz, guk nolabait ere saiatzen gara ibilbide bat egiten, eta ibilbide horrei jarraiki, pixka bat bertan ikusten ditugunak, sentitzen ditugunak, jendearen ganatzen ditugu. Eta oso garrantzitsua da, izan ere, monumentuen eta delako eraikinen inguruan jarduten bagara ere, ohartu bagara, monumentu eta eraikin horien atzean beti inor dagoela. Beroiek, pentsatzen, horren inguruan, lan horien inguruan sentitzen, portaera jakin batzuen bidez, ekintza batzuk burutzen. Eta hori da, hain zuzen, gizakia. Gizakia beti ardatz, oinarri, erdi-erdian jarri behar duguna, eta merezimenduzko garrantzia berari eskaini behar zaiona. Lan honen bidez, horixe guztia adierazi nahi genuke, eta saiatu duguko garena irudimenaren bidez, dela argazkiz, dela txeloaz, dela hitzaz, hori guztia islatzen. Eta zer, eta nun, Donostian bertan, ez? Danok, nolabait ere, modu batean edo bestean, maite dugun, sentitzen dugun Donostia horretan. Hautsa izango litzateke gutxi gora bera, lan honen xedea, helburua, eta guk erabili dugun bidea, hain zuzen da, artea eta sentiberatasuna. Eta pixka bat, geuk garena hori, hain zuzen, pentsaera, sentiera, portaera eta ekintza batzuen bidez burutuko ditugu, eta nolabait ere, hemen ikusiko duzue, gaur zuen aurrean aurkezten dugun lan honen emaitza. Espero dugu, guztion gustokoa izatea, eta eskarrik asko bihotzez, zuen harreragatik eta arretagatik. Besterik gabe, maite ditut, maite gure bazterrak, emanaldiari hasiera emango dio. hasiera da? Bada? Ez da? Zer da?
Ez larregi pentsatu. Emadazu eskua. Ez izan beldurrik, igotzeko usardia izan duzagun txikira. Lehenengo urratsa bihotzak emana du jada. Bihozkada garden batek lehenengo inkadaren arnasa sentiarazi dio lurrari. Ez begiratu larregi gora, zerua baizik ez duzu aurkituko. Irudimenak aurrez aurre jarri digun zeru zabalaren pintzelkadatxo bat besterik. Baina horrela idazten hasi gara gure aurreneko pasartea. Goazen, orain neu, gero zeu. Goazen, horrela, ni, zu, ni, ekinean izanez elkarren zubi. Goazen, ni eta zu eta ni, bidean, bidari. Katedraleko beirategian begira zaude? Kolore ezberdinetako beira nahastuen batura edota gizakiaren eta naturaren jolas-jolasez irudikatutako sorkari berri bati begirari zatzaizkio. Hemen aukazu zuri so, galderek eragiten duten zalantzaren atzaparretan preso. Poliki. Gora begiratu eta begi jostarien musikak dantza jolasti bat dantzatzen diardu. Orain kaia, hondartza, jendea, etxeak, mendiak so eginez. Gero mendia, etxeak, jendea, hondartza, kaira begira da beratuz. Begi ninien joan etorri geldoan, txalaparta isil bat jotzen nabil edo ara ona. Kamaleoi ezkutuaren antzera nere begi bihurriei guztia bihurtu ote zaie eskaintza opare. Nini jolastiak arraunean jarri, eta kaitik kontxako hondartzarun zurruntzen antzeman ditut. Eta urruntzearen joan geldoan txunditutak nengoela, nere harima, zure ur kresalduetan biluztuz, bare murgilduz, joan zait.
Hortxe egon gara eseriak, ezta? Bai, gustoko aperitifa hartuz. Mundua konpontzen saiatu gara, baina ez mundu erraldoi potolori, ez. Apaltxeagotik aritu gara. Gure egunerokotasunean itxuratzen saiatzen garen mundutxo horretan. Une batzutan, kaiari begira jarri gatzaizkio. Gure soak lotuta dauden txalupa geldoetan erreparatu dira. Geldo, isilik jardun gatzaizkia ieizo eginez. Une luzean, isiltasunak bildu gaitu. Berak besarkatu. Eta gero, momentuak berak giratu bagintu bezala, jeiki gara eta errespetu osoz. Toki hura utzi dugu. Bai, hantxe geratu dira kafetegian, kaian, txalupen geldotasun kulunkarian, gure itzalak, isil-isilian, atxeden hartzen. El Puerto Txurrategia, el Puerto Benta. Dot Rooms, Juanitoko Jua Taberna, Uralde ostatua, txintxilikario poltsa, jantzi eta bestelako dendak txoko ezberdinetan. Barra jendea etengabe, ara eta ona sartu ertenean, portutik aldezarrera aldezarretik portura. Bai, jendea eta jendea, marmarka, bullaka, bakarri, tropelean, pintxoak, izozkiak, eta zer nahi irentziz. Edan ere, zurrut majo eginez. Hene, gargantua eta pantagruel txiki usten dituzu eta. Neu berriz. Ara eta ona nabil, zuon inguruan. Zuoi begira. Bai, zuoi begira. Ze jateko ematen dira zuen zai. Ze ondo ezagutzen ditut zuon oiturak. Naiz eta zeuok neu aldiro usatu nahian ibili. Ara, begira nor datorren hor. Neska pertsenta bat da. Ile horia du, pintxo jantzita doa eta eskutan jateko poltsa bat du. Badakit. Arpegi tristea jarriko diot. Ea errukituz.
hormatxori honi ezertxo botatzen dion. Ezertxo botatzen dion. Baina zer da hau? Erromako Flavioren anfiteatroa? Koliseo ospetsua? Zer gertatu zaio Konstituzio plazari? Egon leku patxadatxo izan baino, gladiadoren borrokak, animalien eizaldiak esekuzioren bat edo gudu ospetsuen antzezpena gertatuko direla ematen du. Hene, erabat harrituta nago. Kafesne bat eskatuko diot zerbitzariari. Kafesnea hartzen ari naizela, une batez, zarata entzun da, baina zer da burrundara hori? Arrandegi kaletik, jende talde itzela sartu da plazara. Guztiak txuri urdinez jantziak. Abuztuaren 31 kaleti berriz, txuri gorridunak. Esaten nuena, hortxe ditugu aurrez aurre 21. mendeko gaurko gladiadoreak. Talde biek elkarri ikusi eta hoiuka ekin diote. Erreala! Erreala! Aleti! Ne joan naizen tabernako nagusia berari nora berzein dagoen begira jarri zaio jende taldeari. Baita bertako bezero bat ere. Cesar izena du tabernako nagusia, kasualitatea edo kausalitatea. Cesar gladiadoreak. Begira zegoen bezeroak tabernako jabeari esan dio. Cesar, hortxe dituk borrokalariak agian bertaratuta. Cesar, moriturite salutant. Esango ditek, Cesarrek bezeroari berehala erantzun dio. Etzekiat morituri etorriko diren horiek egitea baino, bibeturi itxera baldimazetoz, alegia edatera, neuposik. Izan ere, errealak edo atletikek batek beharreko dik irabazi anuetan, berdinketa gertatzen ez bada, jakina. Baina neuk, bietoko batek galdu, irabazi edo berdinketa egin, hona etortzen badituk, majo irabaziko diat.
Kaletik doa jendea, presaka. Batzuk autobusa berehala hartu, barruratu eta ospa eginda, etxera doaz. Pertsona asko eta asko mugikorrean galduta daude. Beste batzu berriz beren pentsamentuetan nahaztuta, erabat murgilduta, zurrunbiloan, nahasmasean. Zuo berriz hor zaudete, geldi, kalea edertzen, hiriaren simbolo dotore bihurtuta. Isiltasuna eta geldotasuna iradokiz, naiz eta inortxok ez jaramo larregirik egin. Baina begira nolakoak diren gauzak. Une batez, eguzkia beheratuz doalarik, egunero azken agurra eginez, haren argi printzak zuok ferekatuz joan da. Beratasunez argitu zaituztete eta ara, hor miraria. Espaloitik, ibiltari batzuk harrituta, txora eginda, begira jarri zatzaizkizuete. Eta hortxe ohartu dira, hortxe zaudetela. Bai, zuok, milazkak, tamarizak, beti bezala, zutik, zindo, zintzo, erne, Donostia, babesten. Ilunikarak azken argian, usatu dizurrutira, zeru sapaian izarbakanak, itzaletzanei begira. Iluntxintako sorgin usaiak, espazioan dirdira. Iluntxintako sorgin usaiak, espazioan dirdira. Mendi egitan argi horoitza, eguzkiaren keinuan. Baso beltzean hosto firfira, kauezkoen erreinuan. Itxasondoko tamarindotan, olatuen erreinuan. Itxasondoko tamarindotan, olatuen erreinuan. Itxasaiteak esalezakar, murmurillozko solasa. Suspiriotan ezin jarioz, pena lurrinduen atxa. Haize boladak txikartatzen du, maite minduen jolasa. Haize boladak txikartatzen du, maite minduen jolasa. Maitale jolasti baten antzera. Hauen eta entziri bustietan, bazatozki Donostia zure arnaskora eta arnas beren. Kadentziak bihotz pentagrama kresalduaren magalean idatziz. Bazatozkit, bazoazkit, bihurri eta jolasti, euri langarra mestuetan zure presentziaz nere barrena bustiz eta bustiz. Nora naramazu? Nora erakarri nahi nauzu? Ze nahi duzu nigandik? Zure asmoen uinetan kulunkatuz? Atzetik zeu antzeman eta atzeman nahian nabilkizula gertuagotik joan atzaizu? Bai,
Ala joan denbora sailean, eta itxasotik zure ondartzare iristean, segail lerden aurrez aurre zintu dala? Zueltzeko keinua egiteran indoanean, belainuaren besoek bildu naute. Eta belainuak bere altzoan, magalean ninduenean, orduantxe, galdu zaitut. Esnatu zara. Egiten duen euri finarekin, betartea garbitu duzu eta panpos jarrita. Inguruari begira jarri zatzaizkio. Gaurkoa eguraldi umela, bustia. Alare bakan batzuek pasiatzeko erabaki hartu dute. Suflariak ere ez ditu eguraldi honek kokildu. Haien taulak hartuz, noratu dira Zurriolako ondartzara uinek eragindako balsean dantza egitera. Zer dantzatuko te dute gaurkoan? Ez dut uste Txaikovskiren Loren balsea izango denik. Ez da Straussen Enperadorearena. Agian Danubi urdina? Haie ziurdanik ez dituzte horrelakoak dantzatuko baina gaur. Zure sarrera nagusian, kursalen. Musikazale amorratuek, Sostakovitxe musika eta baitaren balseak entzutera etorriko dira zugana. Hori baita gaur iragarria dagoen kontzertua. Ziurdanik bertaratzen direnek ez dute surf taulik ekarriko, ez noski. Baina egon ziur. Errusiako aire bereziez, melatuko dira.
Victoria Eugenia, Maria Cristina, loriaz eta argi handiz beteriko eraikinak garaibateko erregina ezagunak. Galaiki, dotore biek ala biek, beren argi liluragarriez aurkezten dituzte eraikuntzon aurrealdeak. Toki hauetara bertaratzen diren autoak ez dira nolanahikoak. Autoetatik ateratzen diren giza seme eta gizalabak burbuila batean bezala ateratzen dira. Barrupuztua eramango balute bezala. Ai, egoaren egoek. Iluna bartu du. Urumea ibaia bare doa. Haren urek murmurio patxadatsua daramate. Bi eraikinen argiak islatzen dira ibaiaren uretan. Argi itsugarriz, honakoa diote eraikinek ibaiari. Ikusi baitxo, gure eraikinak zein miresgarri diren. Urumeak apalki eraikinei die erantzuten. Neuk, ez dizuet lilura nazazuen erregutzen. Baizik eta bakarrik argi nazazuen eskatzen. Ondarretan, zure arkaitzei begira nengoela, altzairuzko bihotz bat eraikiz joan zinen nere baitan. Itsasberen eta itsasgoren ausentzia luzetan, marrastuz joan ginen nire zurekiko, zure nirekiko maitasuna. Haizea, euria, eguzkia, lurra orraztuz joan zinen, eta joan ziren nire harima. Eta poliki naturaren maitena haste horren ondorioz, ugertuz, erdoilduz joan zitzaidan barrua. Eta odol gorrizta loituaren malkoetatik, itxaslamiek kantatu zuten nire zurekiko maitasuna.
gau oskarbitsuetan. Isil-isilik zoazenean. Entzungo duzu nire zurekiko oiumin sentitua. Nire zurekiko oiumin sentitua. Entzuten duzu, eskaileratatik beheratuz, itsasoaren hatsa, arnasa. Dei kresaldu horrek, ibaiaren urgozoei xuxurlatzen dien bezala, modu bertsuan zu deitzen zaitu, behin eta berriz, behin eta berriz. Beraz, ez uko egin dei horri. Zure birikek arnas gora, arnas bera. Zure izanarekin bat egiten ikasten duten modu berean. Halaxe bat egiten bat izaten du itsasoak zurekin. Ez da txantxa ez. Itsasoak gogoan zauzka beti. Itsasoak ez dizaramatza beti uinen joan etorri bareetan. Zure nahi ezen, ezinen eta beldurren berri ondotxo daki. Zure isiltasunetik jariatzen dituzu malkoak, ala nola bakardadean amorruz oiukaturiko irainak guztiak jaso eta bere egiten ditu, zenbatetan. Eta bueltan, bere olatuen beratasuna eta baretasuna eskaintzen dizu. Ez zara ohartu. Bai, itsasoak ezagutzen zaitu. Itsasoaren hatsa arnasa zugan dago. Zuk zure izaeraren bidez, baretzen eta oldartzen duzu itsaso hori. Bai, zeu zarelako itsasoa, hitzean, atzean, soan, itzatsoa. Besterik ez duzulako. Hitzaren, hatsaren eta hots guztien itsaso bakarra irudikatzen duzulako. Zarenaren itsaso mugagabe zabala. Beraz, zoaz eskilara jaitsita, eskilara zaratago, ez geratu hondartzan. Zoaz, itsasoaren aitzinera aurrera,
eta bera gurtuz, bere besoetan zaite zurtu, Donostia, betiko. Bueno, izan da dana, askotan esaten da moduan, hobe hortan gehatzea, ez da? Gozokihar bat, ahoratuta, eta norberak, orain esaten da moduan, hori, esaten den bezala, goxotasun hori norberak emanez, ze hain zuzen, badakigu oso ondo, bakoitzak bere eremuan, goxo asko jakingo duela bere pentsaeratik, sentieratik, portaeratik eta ekintzetatik burutzen eta irudikatzen eta eragitzen bera den Donosti hori. Nahi nituzke bai, lehen esan dudan bezala, aurkeztu, baita ere esku hartu duten pertsonak, lehenik eta hemen argazki ederrak ateraz, olako irudiak erakutsiz, Marta López gauna, artista. Eta beste alde horretan ere, nolabait ere, ez da bezala, proiektu askotan eta esku hartzen dugun beste, nik usten de beti esan diot, eta artisau lanetan jarduten den pertsona bat, eta beste sentiberatasun handiko beste musikari bat, hain zuzen, Pello Ramírez. Gure jardute honetan, danok adierazte bideak egiten ditugu, bakoitzak bere gaitasunetatik abiatuz, erakutsiz garena, eta hori da hain zuzen gure lan honen bidez zuei irudikatu eta plazaratu nahi genukena. Orduan, atseginez, eskerrik beroenak
ona etorri zaretelako, eta esaten den bezala, bihotzetik bihotzerako guztioi besarka handi bat.